Hemen txenabil autoan, aparkatu nahian, ikastetxeran hijo omen bila eta zerbait topaten dudan, ordu hontan ez da erresa izaten da. Ai ama, eta baloia. Ikusi dezue, baloia, mekatxiz lamar, eta atzetikan, zer izango zan, mutila ala neska? Zer, mutila pentsatu dezu ez da? Ai. Gaurko saioaren protagonista, futbola izango da, bai. Nesken futbola. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Garbine, ongi etorri, zer moduz? Kaixo, Joseba. Dena ongi? Gustora. Zurire baloi asko igeste altzaizkizun, errepidea. Bueno, baten bat bai. Baten bat bai. Korrika jute ginean, kotxe gutxi otezan baino. Beti behira bazpare, ez da? Bai. Bueno, eta zenbat urte txokin hasi zinean futbolen jolasten? Bira, nahi ikastolan tokatu zitzaidan. Antxe sortu zitzaidan taztakizatikan, baina, bueno, ikastolan, bakarrenetakoa, neska bakarrenetakoa, eta horitzapen nahi ditut, mutilekin nola ibiltzen itzan. Bikain da, oita geho, liga, kopak, danetik irabazitakoa zea, ez da? Bueno, urte asko pasadia, eta gero, zorionez, zibilbide politia izan dudet, eta gauza asko mandizkit futbolak, eta gozatu egin dut. Eta orain Garbine, Realeko kirol zuzendaria, zea, hor buru belarri. Bai, hori ere tokatu zait, eta, bueno, urten poderioz, horreaino iritsi naiz, eta ardura horrekin, eta gauzak ondo egiteko gogoakin. Garbine, eta oso pozik egongo zea, ez da? Urrengo egun hauetan, fiko bantopatuko deu, emakumen futbolen nazioarteko lehendabiziko ekitaldia. Bai, alaxe da lehenengoa da, eta, bueno, indar asko hartu duena, eta espero dugu, jendearentzat ere erakargarri izatea. Bueno, guantxi garatuko deu, zetopatuko deun bertan, zerbait prestatzen deun bitartian, ez da? Hoxe. Zukalden zemuz moldatze zea? Bai, da, gila esango izut. Ez zait moldatzen naiz, bai? Baina ez zait bat ere gustatzen. Mikatxiz lamak, bueno, zeu zingo dugu, bilon artian eta ondo pasa. Gustora, bai. Garrantzitsuena ondo pasa, eta ikasi eta ikusi zetopatuko deun fiko ban. Bueno, lagunak eta Garbine, garatuko izuet, lehatzan pastela hoiteko garaian nundik noa ibiliko gean, bale? Bueno, ingo deuna lehen da biziko eta behin, bueno, milorria dakat, ozgailuan, bestela bigundu itea eta gero bertan galtzea, eta ingo deuna da, hemen bertan jarri, eta milorri barruan, ingo deuna da, lehatza lehen da bizi, sartaian jarriko deu, gurin pixkatekin, daneste jarriko, ni uste terdi batekin nahiko katela. Erramu pusketa jarriko jau, tapa jarriko jau, eta horretziko du, gurinetan baino vaporian bezalaiten. Gero, kanpo atea, mamila atea, eta elkartuko deu, sartai hortan bertan, ingo du berriz egurrina jarri, porrua txikituta gota, ondo goxatu, eta ingo deu, bai porru, eta bai lehatza elkartu, eta hemen milorrian gainean jarri. Eta hoi, laberatzea sartzeko, ingo deuna da, hemen dikan bi arrautza hartu, esne gainakin naztu, jogurra ere bai, eta bertara botako deu. Eta baita ere dakat beste milorri pusketa bat. Are, ingo deuna da, iriki, amapola sartuko eskilo barruan, kiribilduko deu, pusketa moztuko ditugu, eta gainen jarriko eskio. Eta beste arrautza ingo deuna da, irabiatu, eta gainetik emango jo arrautz pixkat, eta laberatu ingo deu. Eta hori izangoa gaurko plateran oinarria, baina gero, labetik ateatzen deunean, jarriko eskio gainean, gan batzuk, jakin saltea auta. Eta, hoi gutxi balitz, ingo deuna da, geho, krematxo bat, piper gorriana, bale, pikillona. Ingo deu, tipulina, lapikoan goxatu, bertara piperrak bota, eta salda, hoi dena ondo utziko deu, salda jun arte murrizten, eta gero, esnia botako jau, gatza eta piper beltza, birrinduko deu, iragatzi, eta pastelen ondon lagungarri jarriko deu. Ados? Eharra. Hau esan da, lanian jarri bihar gea. Ni behitu, lehatza jarriko ez martxan, gio porrua bertan, eta hemen saltxakin jungo gea, adibidez. Saltxa hauiteko, tipulin hauek
berde kendu, mentxo zurtoina kendu, eta laukitxotan inda goxatzen jarriko gea. Bale, ba, saiatuko naiz ondo iten ba. Seguru ondo ingo zula. Bai, bueno. Hemen beti esaten dut, esate buenak, zeo ze bakit oso ondo ibiltze zate. Ez. Ni bakizu, ez. Nik etxeko sotaka bai horrei esaten genuen bezala. Nik potajea eta labean itezian gauzak egiten ditut. Nik gehiago, ez dakit. Garbine, nire hemen gora etortzen naiz, etxean egola ibiltzen naiz bezala. Etxean egukiten dau sotaka bai horrei izatean, noiz behin asteburuan gora etortze gea, baina bestela elikatzeko jan behar da, eta gero hemen gora etortze gea batzutan. Ez dakit, ni nire ara ingo itut, eta, Ingo deu. Garrantzitsuena kontatzia guri piko ban ze topatuko deun. Esan dezuz, moimitu eharra datorrela, ze topatuko deu zehazki. Begira, bi egunetako kongresua da, eta arratsaldez eta gero egun osokoa. Eta jende asko dator, era guztitakoa, arlo guztitakoak, iritzi segurazki desberdinetakoak ebai, baina futboletaz itzengo da, eta batez ere emakumearen futboletaz. Ze ona. Eta esan dezula leku askotatita iritxuela, zer zangoa, zerbait estatu mailan vuelta eman, truko bat, hola errexago. Eta horrengo beruz aukenduko jau, eta beti ondo apoiatuta honien, hobeto. Hobeto, eskarrik asko ba. Hori futbolian eku montu jaite dugu, penaltilla botatzeko hola. Ite genuen, bai. Zurotik atea eta hobeto botatzeko. Bueno, hain egun garrantzioa, ez da esan desuna. Bai. Ze izangoa, estatu mailan, Europatikan jende etorrikoa, o Euskal Herri mailako izangoa historia, o ze izangoa zehazki? Ba, begira. Etorriko da, nik uste naziokoak izango diala gehien bat, nidakitena, atzerrikorik ez dut uste dagoenik, eta gero esan ditutena, era desberdinetako, arlo desberdinetako jendea, ez? Bai, internatzaileak, zuzendaritzan dagoen jendea, medikuren bat, pixka bat zuzendaritzan esan detena, ez? Gestio aldetik. Bai, futbolan inguruan ibiltzean. Bai. Zenba jende pentsatzen dato elkartuko dala bertan? Ba, espero dut, eta mendik handeia egiten dut, animatzeko jendea, eta pixkate, ikastera jungo gehala, eta handik ateatzen geanean zerbait berriarekin atako gala, eta betez ere egiten degunari buruz nola itzingo dan, gehiago jakinda aterako dala jendea, bale? Eta kongresutan, normalien izaten dira, ekitaldiak ze izango da, jende hitz egiten, ze ongo dira, ez dakit, ze topatuko dugu zehazkiarea jute geanian? Mai ingurutan dago antolatuta, ordutegi desberdinetan, eta gai desberdinei buruz itzengo da momentu hoietan. Orduan, batei igual gai bat interesatuko zaio, bestea, eta programaren barruan ordutegi desberdinean mai inguru desberdinak. Bai? Eta esan dezu, ikusiko dula futbolan inguruan ibiltzean jendia, baina edo norka heldu jun? Irikila da, edo futbolarientzako da, profesionalentzako da, edo... Interesadun guztiarentzako, bale? Interesa, eta, pixka bat gure futbola nondik nora da bilen, eta nondik gato zen, zenbat hobetu den, baina zenbat dagoen hobetzeko, denetaz itzengo da, ez? Orduan, nik uste, kirola gustatzen zaion edo nori, interesgarria edo norentzako, eta gero futbolean gabiltzan nontzat, eta ibili geran antzate, bai? Igual jende bat orain ja urruti dago, baina, pixka bat denentzako. Eta Garbin ezin da kongresuan helburua. Zer lortu nahi da honekin? Nik uste dela pixka bat gaia mai gainean jartzea, eta aipatu izutena pixka bat, zenbat gauze lortu ditugun, zenbat gauze egin diren, baino nola, nundik gatotzen, zer dagoen hobetzeko, zenbat lan dagoen, ze jende mugitzen dan, ez dakit, nik uste pixka torti dala. Bai. Bueno, eta... Ez dakit txuku nahi naizen, tipula aprobetxatzen nahi naizen. Ondo, gu guntxia dazkau, eta hemen berde guztia untxientzako ondo ateako zego, lasai. Uxidare, xamarra, eskatateatzen zaiten. Dio, salda banai bazuen, berde horire, bali jo, baino, untxia dazkanak gato, bestela organikoa, ez da okuido ikan. Txerri janeta ez da, etxean ez da tegin bezala. Oida, txerri jaztakau, baina untxia bai, untxia botako jo, eta... Bueno, ikusi zu, azalaldetik jarrikoet, horrela xe, zu basu-basuan, erramuare bertan daka, hemen txe, eta ingo diotena da, bertan tapa jarri, eta hor ingo da mantxo-mantxo. Eta gero porruare bertan botako dugu, baina behin ja lehatzateatzen deunian. Bueno, eta bertan ni pentsatzen dute bai, aztertuko ezuela oantxe emakumeen futbolan egoera nola da honez, da? Bai. Pentsatzen, beti izaten da, bai, hobea di joala, oso ondo da hola, baina guandik nik ikusten dut asko dakala
bueno, gutxinez pare iristeko, ia ezin eskoa dela futbola, bueno, gizonen futboleskoa iristea, ez da kirol bat, ez da? Baina bentsat pareko batea iristio, ez dakit zindan. Hori izaten da batzutan akatsa, bestei begiratzea. Baitare. Gure ibilbidea egin behar degula, gure ibilbidea egiten aigea, hor askotan gertatzen da bezala erritmo kontua izaten da, oso mantxo gazela hobekuntzetan, eta gure nahia da egiten deguna ondo egitea eta tokatzen zaion tokian egotea eta baloratzea, ez? Ze ondo, Bai, pixka bat hortiz. Eta nola dago beste laguantxe egoera? Nola ikuste zuek? Bueno, egoera, claro, nik ibilbide luzea egin degunontzako eta trajektoria guztia ikusita esatezu, mira, ze momentu honean gauden, ez da? Bueno, referentzi bezala Realak badauka Gipuzkoan, Liga ere oso maila honean daukagu, bueno, internazional mailan Espainiako selekzioak mundiala irabazizun, bueno, guk bertako ligan parte hartzen degulako guk ere eragin eukiko dugu, Reala bezala, ez? Hori hain ondo ateratzeko. Ez dakit, asko igo da maila eta ikusgarritasun hori ere oso ona da. Oain, beti gaude, ez? Beti nik askotan pentsatzen dut gu notiz izaten gehala beti emakumearen futbolean gauza extradeportiboengatik. Eta horrek amorrazioa ematen digu. Uste, gehiago behiratu behar zaiola kirolari, eta bira, oaintxe kongresu bat antolatzea eta nazioarteko lehenengo kongresua izatea, horrek ematen digu, ze balorea duen, ez? Gaiak, ez da? Eta iruditzen zaite oso potente izango dela. Zeona, seguru, potente izango da, aukera dakanak azaltzia bertatikan, goxatu, ikusi eta ikasi, salda dela, Halaxe da. Zenbat egun izango dira? Bi egunekoa da, arratsalde egun batean eta gero egun osokoa. Bota honea, tipolinia, txikitu dezuna berta bota, goxatzen jarriko deu, nik hau hemen untxientzako agatemen organikon zorrua, berta botakoet. Oso ondo txikitu ezu, Bai. Eskerrak etzen egila laban amoitzen, eskerrak bezala. Eskertzei zu, eta autoestima egoia zu. Bai, bale, nik hau ere txikituko etemen. Eta ederki goanez, ingo deuna da, behitu, hau lehatza nola joan, hemen utziko vaporen hau beste vaporen ez gurinetan eta bere vaporiakin pixka gehiago egiten, eta gero botako ez bertara gurin pixka gehiokin porrua, baina esan dugun bezala, erreportai bat ikustea jungo geha den da bizi, zehazki bertako tekara jungo geha, Tolosan dago, eta dana oso goxua dago, guazen ikustea. Kaixo, egunon, ongi etorri Tolosara, ongi etorri gure bertako deka taskara. Nire izena Iker da eta hemen egunerokotasunean zer egiten dugun erakutsiko dizuet. Tolosan gaude, bertako deka taska txiki honetan, hori hotelan azpikaldean aurkitzen duzuen jatetxe informal bat. Aurreko urteko uztaien hasi ginen eta, bueno, bidea luzia izan da, baina baita ere pozgarria guretzako. Hasiera batetik ama proiektua Javi eta Gorka bitartez hasi zen, eta hasieratik izan zen taska txiki hori non sasoiko eta garaiko produktuk kaitatezkok bereziki. Modu simple eta erres baten jendeai aurkezteko grinakin hasi zian, eta ama kokalekua aldatu zenetik, bueltaka genbiltzan taska berri hori garatzeko asmoakin, eta hortikan jaio zen bertakoteka. Kafeteria o barra proposamena batago goizetan pintxok edo gozok hartzeko aukerakin, eta gero eguerdin zein atxalde parten pikote moduko kroketak, txipiroiak prejituk, eta gero eguerdi eta gau parten, gure karta informalago bat, non sasoiko produktukin, eskaintza desberdina eta bariatu bat aurkezten dugu, baina modu informalago baten. Honera datorren jendea danetarikan. Azkenen jende gaztia igual osteun eta ostiral gauetan gehiago, eta gero eguerdin zehar jende helduagoa aurkitzen dugu normalen. Ze aurkeztuko izugu gaur, legatzen txaladia asko atatzen den platera, eta hasiera baten modu fresko baten hasteko bikaina. Sukalatzen hasiko gea, gehi gustatzen zaiguna, legatzen txalaia ingo dugu. Kasu honetan, osagai nagusia legatza. Gaur merkatutik erosi deguna, fresko-freskoa. Horri ingo duguna azalak kendu eta oliotan baratxuri pixkatekin konfitatzen utzi.
Bueno, ikusten duzunez, garaiko produktukin jarruten dugu, bertakotekan aldamenen jartzen duen esaldia, bertakoarekin. Asteazkenetan Orritziko merkatura jutenga eta larun batetan Tolosara. Eta egunerokotasun horretan, garaian garaikoa erabiltzen dugu, zuei platerik hoberenak eskaintzeko. Bueno, behin legatza konfitatu dakaula, inguna lehenik eta behin patata, pixka txigortu legatzakin nahastu. Jendea gehien gustuko duna da lehenik eta behin etxean bezala sentirazten digula. Azkenen, kriston tratu informaloi eta gertukoa eskaintzen diegu, eta gero, betiko produktuk, urdaiazpiko kroketak, legatzen txaladila, xapua... Legatza eta patata txigortu indeu, gatza gehitu dugu, eta horrekin batera, sagarroz pina eta lima azala. Eta bukatzeko mahonesa gehitu diu eta dana ondo nahastu indeu. Eta horien bakarrikan, dana politx jartzea eta bezora gozatzea gatzea. Gure afari ordutegia, ostegunetik larun batea da, eta ostegunetan proposamen zerbait berexiagoa da, zerren eta gure hamburguesa eskaintzen dugu, astetikan astea aldatzen juten dana, eta jendeari asko gustuko duen produktu horrengatikan asko gertuatzen da. Eta guardi partera, astartetikan igandea irekia gaude. Joseba, bamentxakatzu bertakotekako legatzen txalaia. Gogokin gehatu balin batzea, bakizunun gauden Tolosako Horiak kalean, bertakotekako taska informalean. Venga, laizter arte! Ai, ama, Iker eta kuadrilla. Ze gauza honak iteitu zuen, eta zen txaladia berezien duen hor lehatzakine guk erraz eta berezien berdeu, baina zuek dana berezia, eta pulamentosko itezue. Horrela jarraitu, eta guk hemen jarraituko dugu, aldeun neurri meitzat. Bezarka da hondi bat. Bueno, behitu hemen, tipulina nola goxatzen nahi zaigun, eta hemen esan dugu ingo deula krematxo bat piperrana. Eta bertara botako ditugu guain piperrak, garbilak etortzen dira, garbine, baina behitu. Gero, esan dugu birrindu eta iragatzen dugu, baina igual, pipitak eta garbi guztien bat dugu, gero birrindu eta ja listo uste dugu. Iten dugu nada behitu, erditik iriki, errexago pipak topatzeko, eta itituguna da, pipatxo gatea. Eta hasitxoak atatzitugu nian, hau ja, listo dakau. Oso ondo. Horrelaxe, bale? Uztitugu garbi, piperrak ero bertara botatzeko, bale? Hasiko naiz, Eta ni bestalde ingotena da, behitu, lehatza hemen da, 5 minutu gola, behitu, eta behitu, beze xuri-xuri, suabe dago, eta bengo deuna daia, atea, bertan, gurin pixka gehiago botako deu, eta porrua goxatzen jarrikoet. Bale, eta jungo goia errezetakin aurreak atxierrek itxarraka. Hau ateatzeko, hemen ontzitxo bat, eta hartu berrete bai. Bueno, nik uste dut, hemen nakatau, eta tene horretxo batekin lagunduta ateakoet. Oso garbila daude, Joseba, hauek. Nahiko garbi daude? Pepita gutxi dakatza. Gaitzerdi, errexago ingo de bola. Bai, normalen garbiak etortzen dira, baina beti baten bagelitzea, Bai, nik ez dakat, etxean rekuerdo hori, Pepitak aste zinean kentzen, eta kenduta beste bat ateatzen, doki guztetat. Beti mordoa. Bai. Bueno, Garbine, konta iguzu esan dezula txiki-txikitatik futbolen hasi zinala, ibilbide oparo eukidezula. Bai. Nondik noa ibilizea, nola izan dira zule urratzak? Ira, ikastolan hasi nintzen, Donostin ikasi nuen, Hernaniarra izan da, Donostiko ikastola goten nintzen, eta Donostiko ikastolan oroimen hoi edazkatez, txikian itzanean, txikia esaten dut, 6-8 urtetan jolas orduan, mutilekin ibiltzen nitzala futbolean. Eta handik aurrea, pixkanaka, sortu zan taldea ikastolan, eta, handikan atean itzan, eta holaxe sortu zan nire futbol zaletasuna, bai. Orduan, eta zertzen dukan, lagunen bat, o beti izatea horro lagunagatik, bai, ez dakit, o zuri gustatzen zaizun baloia, eta horregatik hasi zinean futbolen jolazten. Gusten ere launa baloia zala, eta gero beste guztik. Bale, una. Ez dakit, nahi futbola gustatzen zitzaidan, eta mutil munduan ibiltzen ditzan, baina ez daukat inongo traumarik, egia da, mutilekin ibiltzeak, bakizu, garai hartan ere mari mutile izate ginean, eta berezileak, baina nik ez daukat oroitzapen txarrik, eta oso gustora ibiltzen ditzan mutilekin, eta mutilek ere gustokoan induten, horrek esan nahi du, enitzala ez, atzan gelditzen, eta ondo. Eta, gero, lehendabiziko urratzak ez dakit ja profesional, talde batea jun, edo nun izan zian lehendabiziko aldiz hor elastikoa jarri eta zelai baten jolastu zenuna hola partido bat. Ze taldetan? Gure belaunaldia da pixka bat dena hasiera mantzionat gauza guztitan, ez da guk ikastolan ondartzan jokatzen duen, Donostiko ondartzan.
Eta handikan, etorri zan, guk atezainon bat bagenun, gure ikastolako taldean, eta han etorri zan, Oiartzungo entrenatzailea, eta gustatu intzitzaion atezaina. Orduan, gure atezaina fitxatzea etorri zan momentu hortan, atezain lagun horrekin, beste post lagun junginan Donostitik Oiartzunea. Eta hori izan zan eretzako salto handina, ez? Oiartzun, pentsa, jokalari batentzat reala dan bezala, nahi garai hartan, Oiartzun zalako, momentu hartan, erreferente hasten zan taldea, ez? Oiartzun eta Ainorgazian. Eta orduan, Oiartzunea gunitzan, eta goi izan zan eretzako salto handina. Eta antxe egin niun, nire futbol ibilbide luzeena. Ikastolatik Oiartzunea. 20 urte. 20 urte, ontzinean bertan, eh? Bai, jokatzen asko, eta gero 30 urtekin utzi nun futbola, eta jarraitu nun entrenatzaile moduan, eta klubean, eta, bihotzekoa dut taldea. Eta, esaten zuna, orduan, zertzeon talde hori, lehendabiziko mailan zeon, guainen... Sortu gabe zegoen, Joseba, handena sortu gabe zan, hasierak ziran eta hasi ginean denak, dena zan sorrera, ez da? Eta orduan, ondartzatik pasaginean zelaietatik pasaginean, pixkanaka talde gehiago sortzera, eta gero ere lehiaketak ere egituratzea. Eta orduan, lehendabizi Gipuzkoan jokatzen genuen, eta Gipuzkoako txapelduna gero, estatu mailara jutezan beste fase batean, eta horrela lortu genuen guk ere, Gipuzkoatik Espainiko lehiaketan parte hartzea ere. Baina, etzan orain dagoen egitura berdinean. Dena sorrera, hasierak, eta bidea egiten. Bai, bidea egiten. Eta, bide hortan, zein izan zian hola, ez dakit, momentu gogorrak, momentu politenak, danetik, pasata, 20 urtean danetik, pasako zitzaizun, Garbiñe. Bai, bida, bakizu, txarrak, zegia da gure kirolean, gauza onak, ze bidea egitea tokatu zaigu. Eta nik uste gauza, ez dakite, disfrutatu egin dugu bide horretan, iruditzen zait, eta lorpen handiak, gauza asko lortu genitun, bizipen asko, gauza asko mandizkit niri futbolak eta Oiartzungo taldeak, eta on askokin gelditzen naiz, bai. Ez dut lesiorik eduki, orduan ez daukat nik kirol aldetik ere, ez dakit, batean final batez irabaztea, ez? Baina hori da disgustoa momentukoa. Baina gero finalea iristea, eta... Bai, baina... Nik egin deten ibilbidearekin oroitzapen oso onak dauzkat. Bai. Eta, adibidez, guain, armaietan da entzuten dan jendiak esatzen eta hitz txarrak esaten, eta lehen olakok alde batetik gehiago zeuden, gutxio, zuk nola ikusten dezu? Gehiago. Gehiago, ez da? Leheno gehiago, nere garaian gehiago. Guk denetik entzun dugu. Bai, guk denetik. Gure... espazioa etzen zelaia, gure etzen espazio natural bat emakumearentzako garai hartan. Orduan, gauza arraro asko, baina ze gertatzen da, futbola talde kirola dela. Orduan taldean indartu egiten ginean. Eta orduan bati esaten mazioten, ez dakitez, bete a fregar, gu orain digan ere gehiago arrotze ginean, eta orduan amorrazio horrekin gehiago. Gora etortu zinaten. Eta entzuna ditugu, gauza asko entzun genitun garai hartan, asko. Oain igual ezin direnak sinestu, baina gauza asko bizitu ditugu. Eta nola eramatea bizitza horrekin, ia normalidadian hartzezan ia zoritxarrez, ez da? Entzun da... Gu denetik ginean ekipuan, eta bat amorra zitezan, besteak, hartuta jotzeko presegoen, da besteak, hemendik sartu belarri batetik sartu bestetik atea, denetik ginean, eta eramaten genuen, aldan ondona. Ze gu gustoko gauza bat iten ginean, eta disfrutatu iten genuen, eta gurea zan lehiatu, emaitza on bat lortu, eta segi aurrea. Bai. Ona. Egia esan nola izan bezu, batutan belarrian pi teizunian, malaletxen egartzea, ez da? Bai, danak ingoitugu. Geho, behitu emine tipulinare goxatzen nahi zaigu, itxura erratzen nahi da, eta laizter elkartuko dugu honea, eta horre ire emango jo geho saldakin, egur pixkat, eta utziko dugu hor murrizten. Ondo. Bai. Orduan zorionez alde hortatik asko aldatu da honea, ez da? Bai. Eskerrak. Bai. Aldatu eginda, egin dugu, gizarteak ere, beste erabatea pentsatzen du, eta naturaltasun batera, ez, bideratzen. Baina, ez da erreixa,
izan, eta oraindikan ere lanean jarraitzea tokatzen da, ez da dena arroxa kolorekoa, Bai. Hainbeste mentekatu da hortikan, ez da, ez aldala. Bueno. Aguantatu inber. Aguantatu inber, zoritxarrez, ez dakit. Bai, gero kirolak ere, futbola bada, ez da, pixkat berezia, ematen du jendea futbolea juten dela pixkat, desfogatzea esatean da, eta gero, hori, toki guztitan dago, Toki guztitan dago, nik usten dek, futbolan askotan esatean, futbolian jendeak izton gauza txarrak esatitu. Futbola ikuste, hainbeste jende jutea, hainbeste, orduan, hainbeste artean beti dago, beste hainbeste... Bai, asko mugitzen du futbolak eta deleti dago. Orduan, jende asko dagoen lekuan, jende gutxi dagoen lekuan, mosolo balin bado, jende asko dagoen lekuan, mosolo desente juntatzen dira, ez aldala. Holaxe da, bai. Baina, alde batea utzi eta, hoien gan aparte, beste gauza asko daude gonak. Eta, listo, bai. Eta hori hildu berko jo. Bai. Dudi gabe. Nola, zoaz horrekin? Nik uste, hau txukun indetela. Txukun du biatu, bai, arginan ikusten bai guarnekin nola, Bai, baina, Lasai. Beitu, bingo izuten nada, nik hau emendikan. Kendu, horrelaxe, pepitak eta botako ditu sakarrontzira, eta gero hau garbitu, eta hoi esek ja hemen tipula gainea bota. Banaka? Danak horrela botako ditu. Dauden bezala? Ba ez, bota horrean, nola krema batiteko dan, bota, zua eurra emango jo, eta danak erreko ditugu pixkat, erretzen daudenean pixkat, botako jo geho salda, eta salda murrizten danean, esniakin birrindu ingo dugu. Hemenen ikindietena da beitu, lehatzaia, mamilatea jot, azaletikan ateaet, espinaikan ez daka, eta guen inbiardetena da, hemen arrautza, jogurra eta esne gainean barruan, botakoet lehatza, horrelaxe, vale, hau hemen utziko deu, horrela, baita ere botako deu, beitu porrua, ze itxura dakan, Bai. Hola, gurinetan da, hola, kiston xamurra gelditzea. Usaiare bai, Usaia goxoa da botatzen, bai. Hemen ingo deuna da ere bai, guain, lehena bota. Eta gero ingo deuna da beste milorri pixkak. Ilo utziko eta hau hemen pixkat epeltzen, gio horrea bota baino lehenu. Beste milorria prepatu berdetor gero amapolekin, eta hori gainean jarriko jo, arrautza, eta labera sartuko dugu. Eta Garbine, zure ibilbiakin jarraituz, geho, hainbeste urte futbolen ibilita gero, entrenatzaile sartu zinan. Bai? Hoi sartu zinan, bilakatu zinan, o nola izan zan hori? Mira, nik futbola usteko garaia iritsi zanean, sentitu nuen ez, neri erakutsi didaten hori, nigan, guregatik, emakumearen gatik egin duten hori, esan nun nik ere hori, egin behar dut, gure munduan jende gutxi zeon guregatik egiten zuna, emakumearen futbolak ez zuen atrakzio askorik izaten. Orduan, pentsatu nun, entrenatzaile bideo hori hasiko dut. Eta alaixe egin nun, eta oi hartzunen hasi nintzen, neska gaztetxoekin, eta oso gustokoa nuen, erakustea. Eta, oso ondo. Oso gustokoa nuen, neri erakutsitako hori, nik ere, martxan, jartzea. Eta oi hartzunen egin nituen, ez da gitzen bat urte jarraitu nuen, eta disfrutatu iten nuen. Azkenean, hori ere oso ikasgai politia da, ez? Talde bat hartu, irailean nola dagoen eta ekainean nola ikusi, eta, pixka bat asko gozatzen nuen horrekin ere, bai? Ona. Eta hori guztia, zenun kurtsoen bat, edo ikasi zenun irakasle izateko, internatzaile izateko, edo nola zenun? Bai, egin nituen, kursoa egin nuen, eta, horrek ere lagundu zidan, eta, pauta batzuk eman, eta martxan jartzeko. Bai. Eta hortikan, noiz zintzen un errealea salto? Noiz zenba denbora zoaz ja errealian? Bai, hau 21. demoraldia. 21? Bai, ze gaina ere... Ba, ez kasu hainbeste hogei alde baten 21 bestian. Bai, urte asko ditut bizkarrean, esaten da bezala. Bai, urte asko ditut, bai. Eta, horre ere, oi hartzunen nengoela deia jaso nun, eta realeko deia, eta esan ziaten, aukera hori nahi nuen edo ez, eta salto amanun. Pentsatu egin behar izan du nuen, ze oi hartzunean beste denbora egon da, realak den deiarekin,
eta gainera zan dena sortzeko, Realak ez zaukan talderik. Bueno, deitu nindutenean, pixkatola gueltatxo batzuk eman, eta Realera salto egin nuen, bai. Eta eundoko lorpenak, ez da, etorri dia 21 urte hauetan, ez da? Bai, horre ere... 11 gauza indituzue. Hor, eske dena tokatu zait, ez da? Ibilbide horretan ere sortzea, hastea, gauzak berriak egitea, eta gero lan aldetik ere funtzio desberdinak egin ditut. Niretzako aberatsa ere, bai. Erabatea sartu klubean, entrenatzaile moduan, eta gero rol desberdin asko egin ditut, ez da? Eta guzti hori, beti nire lanbidearekin konpaginatu da, ni irakaslean itzen. Zu ogibidea irakasle esan, eta guain ja 100% errealian zaude. Hori ere beste pauso bat izan zen, ez da? Iritsi zen eguna, nahi Realak esan zian haizu, jardunaldi oso baterako presaude edo eskaintza egiten dizugu, eta hori ere duela 7 urte, gertatu zen, hau 8. uste dudala, eta pauso hori ere emanin bar izan du nuen. Eta gehiatu berko bazinen gauza batekin, olorpen batekin edo zeo esan dezuna, hau lortu deu eta hau indeu, zein izango zanola? Lortu ditugun gauza, nun gauden, nun gauden. Da ibilbidea azkenian, ez da? Tontxorre iristen aiziate, baino da indezuen igoera guztila, ez da? Eta gero, gaur egunean, jokalariak ze aukerak ditun, gora iritsi den, elitera iritsi den futbolista horrek, ze aukera ditun, baino gero beste gauza garrantzitsu bat, ez da? Futbolean hasten den neska horrek, ze referente ditun eta ibilbidea baduela ikusteak. Leno etzun ikusten gaiurra, ez da? Ikustezun zulua. Bai, etzeon, tope bat zeon, ez? Nik, nire garaian, ez da? Bueno, zertzegon. Eskerrak familiak ere, babesten zaitun, garai hartan. Eta zuen beste ogibidea dakasun, eta horrein aldezun. Eta horrea jarraitu genuen, ez? Baina, lorpena izango da, hori, gaurko neska gazte horri egin diogun bide hori, irikitzea. Eta gero gaur egun tokatze zaiguna, realean, ez? Momentu honak eta hobeagoak eta zailagoak ebai, zailagoak ebai. Ez horreko jetanetik, baina hortako zaudete hor buru belarri. Bueno, lagunak, hemen behitu, itxura hartu du, piperrak tipulinakin, nazketa listo dakau berta botatzeko, gero beste milorria prestatuko amapolekin gainean jarri arrauzte mandalabea sartzeko, eta honi, guain hola da honian, botatzen dio salda, eta utziko dugu salda murriztu arte, hemen neurrian, da gero, esne pixkatekin, berrin dingo dugu, bale? Eta bitarten jungo gea, beste erreportai bat ikustea. Eta noa jungo gea, behitu, nola da, hemen, kruzatua, hainbeste lesio egoten diana, ligamentor, ni 2 aldiz operatu di hemen kruzatua. Lotailu, gurutzatua. Lotailu gurutzatua, bagozen, lekeitio baino, eta akutziko iguen horren errekuperazio egiteko, ariketa berezia, guazen bertara. Eguerdion, Joseba, olatzeki gurena, sorekan bateko arduraduna, lekitxon gaoz eta gaur belauneko lotairu gurutzatuaren lesioien fase batzuk ikusiko eta errekuperazioa. Guazen? Bueno, hemen gaoz Mikelea, sorekan bateko gimnasizuan gaoz, berak belaunian eiban lesio bat lotairu gurutzatuaren lesioia eiban, hau da, ligamento cruzado anterior, horren lesioia daukoz fase diferentiak, eta orduan ariketa batzuk landukoz fase bakotxerako. Lehenengoko fase honetan, dator operaziotik. Guana etorriko da, 15. egunean edo lan. Hau, aldogu landu gure lanaz, eta fisioterapeuta baten laguntzaz, bebai, hau da, edema hori, inflamazio hori, atairu hori bajatzen, eta mobilidadia irabaziz. Berak lagunduen gotzau mobitzen pizkatxu bat, eta lusatu. Bai? Hau guk lagunduko txau hausiariketia etxen, eta gero, berak beren etxian bakarrikengo dau, aleginduengo da bakarrik etxen, suabe. Hori da. Lehenengoko fase honetan, bere zirujauarekin edo bere medikuakin egon bigara harremanetan beti, bai? Beren mina kontrola bideu, beren edema edo inflamazio hori kontrola bideu, eta beti harremanetan. Hurrengoko ariketia izango dana, toaia bat hartuko etxean, toaia bat, ipiniko belaun azpizan, eta hemenengo guna da, kuadrizepsa aktibaten ikasi. Ez dugu landuko fuerte, baina aktibaten lagunduko txau. Orduan, 3 segundo edo 5 erabilitza, berak belaunaz, engo da bena da, toaia hori aplasta. Holan, kuadrizepsa pizkat aktiba engo dau. Relaja, suabe, dagoen barriro, eutzi hor, 1, 2, 3, 4, 5. Solta,
da barriro. 1, 2, 3, 4, da 5. Bigarren fase honetan, hasiko gara gihar edo muskuluak indartzen. Biharra izango da isometrikoan, eta isometrikoa lantzen dugu geldiri gaozenean. Kolokako da, sentadilla baten, lehenengoko egunetan graduak izango dira gehiago, da gero bajatzen jungo gara. Orduan, hemen biharra ingo dugu kuadrizeps aktibateko. Lepo dana dauko apoia eta horman, hipertizia bebai, kaderia, eta hemen dago indarra etxen beren kuadrizeps bizetan. Orduan, guk nahi dugulez gure helburua dalez kuadrizeps honetan indar gehiago etxia, beste hainkan sartuko zau pelota bat. Eta onja pixu dana, hainka txarrera doia. Eta ongoiaz, atzeko partia indartzen iskiotibialak eta gluteua. Hainka operaua, geldirik egongo da, lurrian apoiata, eta beste hainkia, pizkat gorutzipiniko. Hemen, horpua apoiako, beko hainkan, eta horrengo duguna da, aldaka gorutzikon. Da hortxe utzi, algara hasi 10 segundotik, eta gero, igoten joan horre segunduak. Urrengoko fasiak, 3., 4. eta 5. eskuti doiaz. Ia bera hasiko da entrenadoriaz entrenatzen bere taldiaz, hasiko da beroketa batzuk etxen, korrika pizkat, eta bitxartian guaz beste gauza batzuk landuko dituz. On segiduen gau, iskiotibiala eta gluteua lantzen, baina era funtzional baten. Orduan, operatako hainkia geldirik egongo da, beste hainka hori pizkat atzera botako dago eta puntan egongo da, eta ketelbela hartuko dau. Berakengo dau kaderiaz bisagra bat, eta gorutzean iskiotibielaz eta gluteuaz tiratu beharko dau. Berutz be tranquil, lasai-lasai 3 segundotan engo dau, eta gora hainkakin tiratzen, lumbarrakin ezin dau tiratu. Barriron gau, berutz, hiperdizia pizkatatarako dau atzera, eta gorutzean iskiotibialaz tiratuko dau. Azkan ariketa maura, honetan fasietan lantzeko izango zen pliometria, saltuak sartzea pizkat. Orduan berakengo dau salto txiki bat, eta bera iagaten danean eutzien bihotza beren giharrakin eta beren belaunakin. Nahi esunean, beru eta eutzi, hori da. Gero igoko da barriro. Hau ja, azkanengoko fasietan daola, igarten da. Hile asko pasa dira, eta asko landu ditu giharrak. Gaurko zamaitzu dugu, eta horekan batetik animaten dugu zuen herriko profesional edo aditu batera jutia, holako lezino bat daukazuenean laguntzeko berreskuratzen. Agur! Hola, mila eske, zure aholkoengatik eta horre otezea buru belarritan on gainean denak txukun eta harina teatzeko bertatikan. Baina ze garrantzitsua den errekuperazio on batitia eta aditu baten onduan, ez da? Gaur egune, lesio larriak ere oten dira. Eta holako jende profesional baten ondoan edo jarraipen hori egitea ezinbestekoa izaten da. Dudik gabe. Nik gauza bat esango dut. Ni 2 aldiz operatu di hemen, ligamento hoxe bea. Eta guen dakat, hildako baten Akiles ligamentua jarrita. Eta aurrenengoan operatu ziren gazte. Eta negan presa errekuperatzeko. Eta presa txarra izatea. Lesio larriak dira, eta denbora behar izaten da, eta, zuk esan duzu gazteak, beti presa izaten du. Baina elitean, errendimenduan dago jende honekin ere, pazientzia behar da. Pazientzia behar da, nahi dugu beti aurrein, baina askotan aurre itezunean, jata atzean joitezu. Orduan, lasai hartu, eta ondo errekuperatu, zeatik betirako izaten dira errekuperazioa, bestela betiako gelditzea erdi errenak. Gurian jarraituko deu, hementxe, dakau hau, berta botatzeko, esan deu, ingo dugu amapolatxokin gauza berezi hau gainen jartzeko, eta lagungarri izan dugu ganbatxo jarriko izkiola gainean. Ganbatxo hau zurituko dituzu? Gai izango naiz, bai, beste baietz. Zuritu aldituzu gorrinik sekula? Ez, beti gatzakin plantxan hotz, hori bai errak ez da. Gauzatxo bat ingo dugu, behitu, esango dut nolain. Ingo dugu era berezi batia. Gero gola perjitutakoan politako gelitzen diata. Behitu, kenduko jau burua, kenduko jo asalak, baina bustaneko asala ez dio kenduko, behitu nahi jarriko jo, Hau horrela xe. Gero hiltzeko edo ukitzeko edo? Eta hori da, eta hemendikan, ingo diona da gero pixkat, zatitu, eta barruko este hau kenduko deu, zikin puntxu hau, eta hola gero perjitidanean, poli-polita gelditzen dira hola zabalikan, bale? Orduan, iriki, bustan hautzi, edo ebaki, hola polita guzteko, bale? Oso ondo. Venga, hoi zure kontu, piperrak hemen dijoaz goxatzen, salda ia murriztu zaigu, pixka gehiago utziko dugu guztiz murriztu arte,
Eta bestalde esan duna, ni pastela prestatukoet laben sartzeko. Bueno, eta Garbine, kongresuan, lesioi buruz hitz egingo da? Bai, gai bat ere horri buruz izango da. Gai desberdin asko daude, gaur eguneko entrenatzeko era, buruko osasun mentalari buruz ere gaur egun asko hitz egiten den gai bada, eta garrantzitsua. Eta gero ere lesioi buruz ere bai, eta nik uste, ez dakite gehiago, indarkeriari buruz ere bai kirolean, eta jende desberdin mota asko etorriko da, eta gaiak ere interesanteak izango dira. Eta lesioak ere, bai, futbolean eta kirolean lesioak zoritxarrez ere hortxe goten dira. Hortxe goten dira, eta batzutan bukaerak izaten dira, eta igual zure ibilbidean bukaerak, eta gogorra izaten da. Zenean kirolari baten ia gauzei gogorrenetakoak izaten dira, ez da lesio luze hauek, ez da askotan etzea bueltatzen, ez da leheno zeunden igual maiara, ez da, igual. Nik uste aldaketa handia nabaritu degula. Begira, nire garaira itzuliz berriro, ez? Gure garaian lesionatze zanari orduan bai izatez zitzaiola, eguneko bizitzarako ondo zaude, beraz utzizazu kirola eta kitxo. Ebakuntzare ez. Baina gaur egunean, hortan ere pausa handiak eman dira, gaur egunean aurrerapen handia daude ebakuntzetan, kirolean, eta denbora behar izaten da, baina normalean lesio larri baten ondoren jokalaria ondo itzultzen da. Bai. Igual bere denbora behar izateu, batzuk gehiago, bestia gutxillo, baina normalean bueltatu iten da. Hori ere egila da. Bai. Zuk eukidezu, noiz benka, lesio hori gola gogorra? Nik lesio larrik ez dut euki, muskularren bat euki nun, baina ez belauneko eta txorkatileko lesiorik ez, eta ondo. Ondo eraman nuen ere kiroli bilbidea, baina inguruan ikusi nuen, bizitu nituen, eta ez dut ze ikusirik, garai hartako lesioak eta oraingo lesioak ez dute ze ikusirik. Bai, eta betan, esan dezula ekitaldi mordo bat ikusiko ditugu Lafikoan bihar, zuri tokatzen zaizu ekitaldien bat ematia? Bai, azkeneko mailean, bukaera emateko mailean jarri naute, eta pixka bat instituzuei begira, ze lan egin behar dan, nola hobetu behar degun, jendeak kirola egiten jarraitzeko, ez usteko, pixka bat nerea gai, ez dakit, instituzionalagoa izango da, bai, azkeneko bukaera emateko, kongresuari. Bai. Pastelan azkenengo txak, laginda el pastel esateana, ez da? Hala izango da, itxura osona dauka kongresua, jende asko dator, izen handikoak, eta ikusten dut, baietz, erakargarria izango dela. Eta jendia bultzatzeko, esateko, area jun, eta zein behar du, goxatu, baina ez dakiz zoz eraman behar dan, edo ze ideak injun behar dan, edo ze proposatzen dezun. Entzuteko, ikusteko eta ikasteko goguakin, ez da? Eta gero pentsatzen dut ere iritziak, edo aportazioak egiteko ere momentu egongo dela, eta, iruditzen zait, hainbeste jende, dakien jende hori entzutea eta ikusteak, merezi duela, merezi izango duela, bai. Aurreatzeko hemen, baten batek jungo dana hola ezagunen bat edo hola... Ze jende datorren. Bai, dana ez kontatu ez, zerbait kontatu, baina dana ez. Kirolari hoiak datoz, bera Maider Castillo dator, bera Ibartarra, Levanten ibilbide luzea egin duena, kuxidaria, Joseba, beste bat hartuko dut. Ze kuxidaria? Bai. Lasai, oigu jango, izukaldari jate. Hori da. Maider Castillo Ibartarra egongo da, Natalia Arroyo Realean egontzen entrenatzailea etorriko da ere, zuzendaritzan dagoen Atletico Madrideko zuzendari edo presidentea ere etorriko da, bai, mediku esangurantzu bat, Bartzelonan egondako mediku bat ere etorriko da, bai, izen handiko jendea etorriko da. Gauza mordo bat, ana ikasteko. Bai. Hemen inbiar deuna da, behitu, hau, murriztu zaidugu salda, ez nia otako jau, utziko dago ere bai pixkat murrizten, ingo deuna da, hau, labian sartu, batzu jasuritu, hoiek salteatu, eta guantxe hau birrinduta, platera aratzea gatoz. Guantxe arte. Inde udana, Eskerrak etzen ekin zukalde, arra pintxe hona gota etena. Hemen txegaude, hau esegarbik, ganbatxuak, pastela kanpuan, eta piperran krema birrinduta. Bueno, Garbine,
Ze, egun berezia dator orduan, ez da? Animatu jendiai, urrengo gunetako. Hori da, biharrea denak Irunen Fikoban ikusten gean, eta bueno, bihar ezin balima da ostiraleko aukera dago, egun osokoa, eta esan dizuet, hitzaldi oso interesanteak, eta gaia ere oso interesantea. Badakizue, ez galdu, area pasa, ondo pasa, asko ikasi, eta goxatu aldi berian. Guk ere aurten, ETV maratoia, abenduak 12an, egun garrantzitsua, eta aurten izango da, gaixotasun kardiobaskularrei zako, dirua lortuko dugu. Eta badakizue, parte hartu, xoxak bihar diata, bale? Hau listo dakau, eta beste gabe, hemen txegatzen zaiguna da, pastela moztu, a ber, earra itxura, xamurra, egon bihar du honek, earra. Beitu, jarriko dugu hemen nola, pusketatxo bat, bale? Hartuko dugu goiara, gainetik botako jo, bueno, onduan jarriko jogola. Pare goiaraka da, irue bai. Vale. Eta historia bukatzeko. Mitu abez eixalagoa gelditzen dian nola, irikita. Bai. Eharrakin dituzu txukun, Oain sozialian garbitu, esango zo, garbitu, danontzako hemen, ganbartxuak. Lan erresa da, hori. Lan erresa da, baina plantxan jarri eta gatzakin errexo. Eta goxuak ebai, plantxan, Bueno, horrela, ganbatxo batzuk, beresi pixkat, eta Garbine, mila eskerriten dezuen lan guztiagatikan, eta dena ondo atea da lila. Eskerrik asko. Zuei, gora emakumeen futbola, eta gora hemen indeun pastela. Agur.